Aupa Peña, ongi etorri zarata zikina hirugarren programara, gaur Kaosa Euskal Herrian bildumari buruz hitz egingo dugu. Bitxora, jape handia da, hostia. Bueno, jende, esan bezala, Kaosa Euskal Herrian bildumari buruz hitz egingo dut, pixka bat, eta bildumak aurtengo ekainan ikusi zuen argia, eta errekorsen eskutik, LP bikoitz formatuan. Eta lehen edizioko 500 kopiako tirada, aste batean agortu zen. Orain Santa Cruz Bermeotar taldearen abestia jarriko dut, eta hor da, Bizkaiko buru. Diskan Euskal Herriko 25 taldek parte hartzen dute, eta bakoitzak abesti berri bat grabatu zuen
diskorako. Masterizazioa Iruñeko Sound Sirens estudiotan egiten da, Julenen eskutik, eta diskaren arteak Andoni de la Cruzek egiten du, bastante guapo dago gaina, nahi pertsonalki portada eta barruko diseinu eta bastante gustatzen zait. Eta bueno, barru diska irikitzen dugunean, 25 alden argazkiak eta izenak eta bestin izenak eta ikuste ditu, bastante kurioso dau, eta poster batekin etortzen da, 3 tamainoko poster batekin, eta bueno, bastante guapo dau. Orain Atxurri talde nafarrarekin noa, iparralde ordainetan abestiarekin. Hau pai! Diskaren lehen aldean, Kuero, Aukera Okerra, Santa Cruz, Mad Skins, Zikin eta Labana ditugu. Bigarren aldean, Revert, Tears and Bears, Miñoi, Blesure, Ahozakil Connection, Tairamo. Hirugarren aldean, Kale Kurdangak, Baserriko Oia Eskuela Bin, Barne Guda, Orreaga Zazpizazpizortzi, Cindy Berbenas eta Dublin Boys. Eta laugarren aldean, Oldarkor, Thatchers, Roten Amairu, Irauten, Atxurri, Gadafiste Brothers eta Streetwise. Orain Ahozakil Connection taldearen abestia jarriko dut, Lapurdiko taldea. Nik taldea diska honen bidez ezagutu dut, bastante gustatu zait, eta gaur da, zentimo bat abestia. Zer eseatu duzularen txendimendu txera luzean
aukera luzea Bizkutza hori osatzen da horren dozkiko Tabaregatek kontzertatzen agura burua zen Zerra hau zen nobiz horrekin askizan dut Ez daukazu jau etxe berri gustatu zulako inozentiro badano Gabetzen ari zen itzen Ikokia denen duel denain Magabetzen zinuen Inozentiro badano Gabetzen ari zen itzen Ikokia denen duel denain Magabetzen zinuen Burua zen Bueno, ba, ni diska aterazenean erosi nun, eta ja bastante erreta dakat, buelta de xente eman ditut. Eta, bueno, ba, esango dut, diska guapo dago, baina nire ustez talde askok ez dute estena berdina konpartitzen. Osea, kontzeptu bezala gustatu zait, guapo dago, eta, bueno, kurioso, eta pare bat talde LP-ari esker ezagutu ditut. Baina, ez dakit, talde asko, daren talde asko ez nituen espero horregotea, eta espero nituen talde batzuk, gutxi batzuk, ba ez dare. Eta bueno, orain talde gipuzkoarratik ingoaz, Kalek Urdangak, eta Quasimodo eskin, saupai, zuetzat.
eta uste dut ere goraipatzeko dela jendeak proiektua aurrera ateratzeko egin duen lana, bai grabatzen duenak, bai taldei, bai distriei, bai idea izan zuenari, bai arte egin duenari, guztiei, hori, azkenean proiektu hauek interesgarriak dira, eta sustatu egin beharko dira, eta aldugu neurrian, lagundu. Orain Arabako Iramo taldeakin noa, Kaos abestiakin, eta opai.
Bueno, eta bukatzeko esan dudan bezala, lehen edizioko kopiak aste batean bukatu zian, eta, bueno, lasai egon, urrian vinilo tirada berri bat atako dute eta okerrez banago, CD-an erosteko ere aukera badago, eta, bueno, gero streaming bidez, Spotifyen, YouTubeen, Bandcampen, entzuteko aukera ere badago. Bueno, bukatzeko Kueroren abesti bat jarriko dut, bilduma irikintzen duen abestia, Metales de Bizkaia. Eta, bueno, urren arte, eta aste hon bat pasa. Aupa, Ipeña, aio!